Boliviako hauteskundetatik aste bat pasata arrazoi ezberdinak medio kalera atera dira boliviarrak. Batetik Evo Moralesen aldeko martxak egin dituzte herrialdean eta bestetik oposizioak hauteskundeak errepikatzeko edota bigarren itzulia eskatzeko protestak antolatu ditu. Herrialdea bitan banatuta dagoela esan daiteke. Izan ere, bigarren itzulia saiesteko adina bozka lortu ditu Moralesek hauteskundeetan, zehazki 47,08. Halere Mesak oposizioko liderrak hauteskundeak iruzur bat izan direla salatu du. Presioa egiteko asmoz, hauteskundeen bigarren itzulia egin dadin. Azken honek botoen 36,51 lortu du. Masek irabazi dituela hauteskundeak, eta ez da, bigarren buelta batera joan behar, bigarrenari 10% baino gehiago atera diolako. Kontua da, esan dutela, fraudea edo iruzurra egon dela, eta esan dute, zenbaketa izan dela oso motela eta bar, baina debatetik kontuan hartu behar dugu, zenbatu ziren lehenengo emaitzak izan zirela hirienak edo hiri handienak edo herri handienak, baina kontuan hartu behar dugu Bolivia oso handia dela, eta zonalde batzu daude oso urrun eta hiriburuetatik kilometro askotara. Probabilitateak bigarren buelta batera joateko nik uste dut oso txikia direla. Hau da, oposizioa insistitzen ari da horretan. Dena den, aipatu behar dugu iruzurraren kontua edo mamua erabili dutela hauteskundeak izan baino lehen. Carlos Mesak izan zuen hauteskundeak izan baino lehen iruzurra egongo zela, ez zela fidatzen, hau da, hasi dira kontu honekin hauteskundeak egin baino lehen. Egia da, eskuinak nahi duela bai ala bai bigarren buelta batera joatea. Zergatik, seguron esan bakarrik bi kandidatura, bi hautagaitza egonda, boska banatuko ziren bien artean. Eta lehen aipatu dituan partidu txiki hauen artean gehienak dira eskuinekoak edo Masen kontrako horrela esateko. Orduan, bigarren buelta horretan bai egongo zela probabilitatea Carlos Mesak irabasteko, ez? Orduan nahi jarraitzen dute horretan eta gero badaukate ere estatu batuen sostengua, eta estatu batuetatik esan dute bigarren buelta batera joan behar direla, ematen du estatu batuek erabaki behar dute Bolivian zer egin behar den edo emaitzak zeintzu diren, eta horretaz aparte daukagu OEA, la Organización de Estados Americanos, eskuinak kontrolatuta, zentzu horretan ere adirizi direnak, eta esan dute, haiek daudela prest parte hartzeko eta zenbaketa egiteko alako funtzioa da aztertzeko emaitzak, baina esaten zuten ere emaitzak vinkulanteak izan behar zirela. Baina gero bestalde batetik daukagu Masen garaipena aitortu duten gobernuak. Eta jaz dira bakarrik Venezuelako gobernua edo Kubako gobernua, ez? Badaude, herri horiek gehi beste batzuk oso garrantzitsuak. Eta haien artean daukagu Mexikoko gobernuak, Andrés Manuel López Obradorrek ere aitortu du eta zoriondu du Evo Morales, gauza bera Fernándezek egin du, hau da, asteburu honetan irabazle atera zen Argentinako presidente berria. Orduan, nazioarteko presio hori badago, baina neurri batean dago gero eta neutralizatuago. Eta egun hauetan edo aste hauetan ikusten ari garenez, Latinoamerikan ematen du egoera zertxobet aldatzen ari dela. Baina eskuinak atera nahi du bai ala bai Mas boteretik eta Evo Morales boteretik. Daramate ja 14 urte boteretik kanpo. Atera dira mehatzariak, atera dira langileak, atera dira jatorrizko herriak, eta haiek daude ere kalean presioa egiten, zer eta borroka hau azken finean da neurri batean esan dezakegu klase borrokaren isla da, jokatzen ari da bai instituzioetan, bai komunikabideetan, bai nazioartean, eta bai ere, eta hori izango da ere oso garrantzitsua, agian erabaki horra kaleetan, ez?